pena bada, hori da, ba, Espainiaren bitartez aurkeztu beharra. Guretzako egokiagoa izango zan, Euskadi bezala, erkidego bezala, proiektu horrek aurkeztea Europako instituzioetan eta Europako batzordean. Baina espero dugu, sendotasuna daukatelako eta heldutasuna aurkeztutako proiektuak, hor gure tokia behar dan moduan izatea eta jarraituko dugu eskatzen gainera guk gure toki berezia izatea eta harrema zuzena izatea Europako batzordearekin. Naiz eta pentsa daiteke hori ez dagoela errez, baina gure lana egiten ari gara horrela izateko.